Beti izan dut arnasguneen inguruko jakin-mina. Izan ere, udalerri euskaldunen garrantzia handia dela iruditzen zait euskararen normalizazioaren ikuspuntutik. Baina ez naiz hori pentsatzen duen pertsona bakarra. Artikulu interesgarri asko aurkitu daiteke sarean gai honen inguruan. Hizkuntza gutxiagotu bat bizibirritzeko, ezinbestekoa da hizkuntza hori nagusi den gune geografikoak izatea. Bertan bizi diren gehienek badakite hizkuntza gutxiagotu horretan hitz egiten. Eta hizkuntza hori erabiltzeko baldintzak ematen dira. Gainera, belaunaldiz belaunaldiko transmisioa naturaltasunez gertatzen da. Arnasgunea da adituek erabiltzen duten kontzeptua. Euskaraz, trabarik gabe aritzeko lekuak dira arnasguneak. Gainera, euskaldunok gure euskalduntasuna bete-betean garatzeko, bai fisikoki eta psikologikoki behar ditugun tokiak. Proportzioz euskaldunak nagusi diren toki hauetan, herritar askok beren behar komunikatiboak ere euskaraz naturaltasunez garatu ditzakete. Horregatik esaten da, leku hauek arnasguneak direla gure hizkuntzarentzat. Ezagutza tasa 70%koa edo altuagoa denean, udalerri hauei arnasgune deitzen zaie. Baina dena den, zalantza bat sortzen zait. Zeren gune honetan euskaldunak nagusi diren leku hauetan, gehienak elebidunak dira. Eta bestalde, mundu globalizatu honetan, harreman sareak erraz gainditzen ditu gure herrien mugak, eta horrek nola egiten die bertako herritarrei. Edo turismoak, edo migrazio prozesuak, nola eragiten die? Etxe bizitza politikak, politika sozioekonomikoak. Nik uste dut hoberena bertara joatea izanen dela, eta herritarrei beraiei galdetzea. Etorri nahi duzuen irekin? Goazen. Egunon! Ai, egunon! Barkatu, Beira, baztanen hago euskararen arnasgune batean eta bertako bizimodua nolakoa den eta ezagutu nahian abile, eta hemen etxea ikusita argazkia atera barkatu, Bertan bizi zara zu. Bai, hemen Bertan naiz. Anabel naiz, Maitane, hau nitzurtez. Maitane, nolakoa da arnasgune batean bizitzea? Hitzek berak erten den bezala, atxa tranquil hartzen aldut, eta eskuaraz, zeren alizen hemen denak eskuaraz bizi gara. Egunerokoan dena euskaraz. Bai, jekitzetik, guatzera gaten garen arteo eskuaraz iten dugu bizie 100%. Gero, arazoak sortzen dira edo arriskuek dugu hemendik kanpo eta hemendik erran nahi dut anistik eta bastandik. Arnasgune ez den hortatik kanpo gaten garelaik, gure kasuen, guk medikue dugu mugairen eta gureak kasualidadez eta zorionez, eskualdune dugu, kasualidadez. Baina ez da baztanen gertatzen den... Zeren bertze zenbait mediku eta pediatra ere erdaldunek dire, ginekologoa ere erdaldune da, orduen gure arnasgune pixket itotzen da, zoritxarrez eritzen garelaik ez garelakoz eskuaraz sendatzen al, edo bertze edo zein zerbitzu publiko eskaintzen dienak, edo Nafarroko gobernure gaten garelaik espainolezin barri izeten dugu, parekoak ez dakielakoz eskuaraz, espainolezin barri izetea. Eta aniz erakusten badiazu? Ba, doike, guztu hondikin hartu, boltsoa, bai, zaudizten bat. Ai, eskerrik asko, Maitane. Ze gazorra. Arnasgune batean bizitzeak, ze zailtasun dakartza? Maiz pasten zait, keixa itiaz bakarrik gaten dezkue, medikure ganitze ginekologora eta papera espainol utxean, orden, keixa dirazi nuen arnasgune batean bizi garela, legia ez dakizerra gure bertze, eta eskuaraz patzeko, eskuaraz leitzeko eskubidea ginule. Hoi izen zen aski ganden urtean. Kontestatu zataten erranez, baietz, arrozoi nuela eta barkatzeko eta patiko zutela elebiz. Berriki hori dela hilabete batzuk, berriz ere ganaiz eta paper bera espainol utxean. Bigarren aldiz, keja hoi adierazi dut eta kontestatu datate espainol utxian. Erantzuna gainera gazteleraz. Bai. Horren, hori izin baut, berriz kartorrei erran
nire keixa bia... Eta hori zein dira... Ezintasuna sortzen da. Ikeragarri eta etxipena da, eske... Ni hemen tranquil bizi naiz arnasgune hortan, baina ja, hemendik kanpo eta zoritxarrez hemendik egunera trabiarri zeten dut. Orden, eguneroko hortan sortzen zaizkiten zailtasunak bertzek, nire eskutik kanpo dagon zerbaitek sortzen dute, nire hizkuntzen bizi al ezitasun hori sortzen dutenak. Etxeak, ikus berri. Bai, esperitzera. Gau ere, ze polita. Atera berota Bai. Olaiko dugu. Listo. Ikusi da dena behitzean. Hau ere, respiritu da, itxeu, nahizu hemendik atra. Hau ere bai? Bai. Maitane, Bai. lehen komentatzen zenuen, 175 gutxi gora bera ezagutza, euskararen ezagutza. Baina, karo, horrek ez du esan nahi, gaztelera ezagutzen ez denik. Bi hizkuntza ezagutzen ditugu. Claro, 175 elebidune da, baina ez dugu atzen du behar, 128 aipatzen ez dugun noi, Hori da? espainol hiztun elebakarra dela. Zere, karo, hautaketa inbar dugune gara, gehiago dakigun 100 gara elebidunak, Ez, barkatu, 75 elebidun, Bai. eta 25 elebakar gazteleradun, espainoldun, zeren Hori da. euskaldun elebakarrik ez da. Hori da. Afera da, zu elebakar baldin bezara, ez duzu inungo, ez duzu pentsatu beharrik zein hizkuntzetan inbar duzun, Hori da, baduzu egiten duzu. Karo, 175 horrek, hautetu beharri izeten du, baina zeren arabera ustez askatasunan izenian iten dena gezurre da. Saldu dakute, zetaz ez duzu, zuk erabakitzen duzu espainole zitia eta eskuara baztertzea ez gezurre. Hemen, inungo hiztunek ez du erabakitzen bere hizkuntze ustia, ez dakit, behin intzuen lutxo egiak edo intzuen, nola da, performance bat, arek erten zuen, ze eskizofrenia den, eskualdune, izetia eta espainola jakitea. Zuk egoera bakotxean erabaki behar duzu eta zeren arabera erabakitzen duzu. Ez da, nik batut badakit jotzen 10 instrumento eta gaur erabakiko du pianoa jotzea eta bier biolinez ez. Gauze bada hoi eta bertzea da, zuk bi hizkuntza eta azkitzuleik, zure ama hizkuntza, zure egoera naturalean, zure eguneroko solasan komunikatzeko hizkuntza erabiltzen duzune baztertzia eta hautetzia hizkuntza zapaltzaileak asuntez, eren inorrez gara sortu pentsatuz gure hizkuntzek ez duela balio komunikatzeko hasten errandatzuten bankuan, medikure ganta, ez ezagunen bat hortzen bada lehenbiziko hitz espainolezin, inorrez da sortu erranez, kusten baduzu alako koloreko jendia, kusten baduzu mediku bat azure, utzi bar duzu zure hizkuntza alde batera eta hartu bar duzu bertzea ez. Egunero sarrazi dakute eta kusten ez den zerbait da, baina horrek sortzen duen ezin egonaik eragarria da. Norek errandio, ez dakit, medikure gaten den arei, lehenbiziko hitze espainolezin bar duela. Zertaz erabaki du, medikuek ez dakiela eskuaraz. Karo, hizkuntza eta boteria lotu edazi, eske horren nabarmen kusten dut nik, hau nitzetan nahiagoko nuke euskaldun elebakarri zen. Orduan ez dago arazorik, ez daukazu aukeratzeko... Eske, askatasunan izenean iten denak gezurre da. Ez da librek egiten den autu bat. Ez da libre egiten den autu bat. Neri ez datetarten, zuk erabaki eskuaraz edo espainolez nahi duzu ez, ez padakizu, ez duzu uste neri eskuaraz itera. Horren gezurre da askatasunan, askatasuna, elkarbizitza, respetua, hitzoie denak, gezurre eskuaran kaltetan indiren hoiek. Hitz potolo hoietan galdu egiten gara. Eta denak eskuaran kaltetan, zeren hitzoiek ibiltzen dire gero, espainola da, frantsesa, kasurtan hizkuntza zapaltzailean defentsan. Hala da bai. Zenbat ikasi dudan Maitaneren gandik. Gogoan ditut oraindik bere azkeneko hitzak. Hizkuntza hautatzea libreki egiten ez dugunean, egoneza sortzen dio herritarrari. Adituek horri estres linguistikoa deitzen diote. Eta niri horrek eskatzen hau. Maiz entzuten ditugu euskara erabiltzearen aldeko mezuak, baina inork gutxi hitz egiten du euskaldunok sufritzen ditugun egoera deseroso hoiei buruz, eta hoiek sortzen diguten estresaz. Bestalde, arnasguneek muga zehatzak dituzte. Eta muga horiek gainditzen ditugunean, euskaraz aritzeko aukerak txikitu egiten dira. Horrek pentsarazten dit, arnasguneen etorkizuna ez dagoela bakarrik bertan bizirenen esku. Politika orokorrak behar ditugu, arnasguneak babestu eta edatzeko. Banoa, beste herritar batengana. Komentatzen zenidan kanpoan, nahiko eroso dela hemen euskaraz bizitzea eta, baina zailtasunak ere badaudela. Eta zeintzu dira zailtasun horiek? Hemen
ne lanien, bintzen zailtasun handina... Zein da zure lana, barkatu? Bueno, ni ondunez urte batzu hemen, lanean zurea da? tabernan, hori jamaten debie nire lankide batzuk, eta nik egiten dut dakat beste obradore bat, eta egiten dut katerin lana. Orduen eguneroko tasunien, jendiekin, bezeroekin, eta hola jende gehienak badaki euskeraz. Eta ez dakienak, ez dakanak erraztasune ulertzen dau. Orduen, ez da olako arazo gehigarrik. Gero ja, gauz puntualetan, eguele banatzele batzukin, o asesoriako lanetan, Publikoarekin ez daukazu arazorik, baina bai honek ekartzen ditun kanpoko beste harremanekin, ez? Hornitzaileak direla edo... Bai, kontabilidade ematen debea, berrikusten debea asesoriatien, asesoriako batzuk baten bat euskaldune da, besteazuk ez, orduen horti pasatzen din lan batzuten, egiten da euskera, besteazutan ez, gero dakagu obradorien lan egiteko, dirizen du dugu beste asesoria alimentario bat, registro sanitarioen gauzek eta hori dena gestionatzeko, eta horra oso jende gutxi dor, ez dugu topatu ez du euskaldunik, orduen nik egiten txut albaranak eta paperak eta hola, bueno, guain hasi gara lan horrekin, ez da, nik egiten txut euskeraz, guai ez dakit izango dugu problema hori asesorekin. Eta gero bada hemen, Etxarrin kanpina dago, suposatzen dut, turista horiek ez direla kanpinan bakarrik gelditzen, herrira ere etortzen direla, turista horiek erdalduna dira, euskalduna dira, eta erdaldunak baldin badira, ze jarrera daukate euskararekiko? Normalien oso jarreanek oso positiboa. Ni lan egin nintzen bilertio hemen tabernan nahi ez, kartak etola ginuke bakarrik euskeraz. Eta bezero gehienak, asko di elkarte autonomokoek, gero katalanak ere desente, eta gero atzerritik gehien bat herriberetakoak eta holandarrak eta kanpina dagoela sartutalako sare berezien batien eta etortzen dian di asko. Orduen, normali, jendeak eskatzen zuen, abertzegoen gaztelerazo beste hizkuntzen batean, esaten ginen ez, eta galtzen ginen euskeraz, edo asaltzen ginen gazteleraz, edo erdi puerdizkako ingles batekin ere bai. Normali eratzeetarrak ez dakabe problema. Batzuten, kasu puntualetan, ikugol nabaitzen da retxizentziaren batzuk olako zerbait, gehiago espainolen aldetik. Dudai gabe, eta da beste kontu politiko bat ematik. Beste zerbait badatzen, bai. Eta herritar bezala, ze eskatuko zenioke instituzioei, edo udalari berari, edo udalak hizkuntza politikan eramaten dituen prozesu horretan edo, ze baloratuko zenuke eta ze kritikatuko zenuke? Eguneko lanien, behin nabitzen detena da, zerbitzu tekniko batzuk eskatzekoen egiten dugu tope. Eta tope hori zabalduz gero, nik uste dut horrek izango zela eragin biderkatzailea. Kalo, hemen etortzen die bezerok eta nik jartzen dut karte euskeraz bakarrik. Eta galdetzen dut, eta ikusten, baina gero nik behar detenen zerbitzu hori, adibidez asesoria alimentariokoan, okularitzan edo kontablean, ez daukat, baina behar dut. Orduan egin behartu gazteleraz. Ez daukat, esan seguro dela kontable euskaldunako beste asesoria batzuk eta jamaten debiena. Behi ez daukat, nire lanan erritmoek eskatzen duten erosotasun hortan. Mikel esan diazu ez? Mila esker, denbora tarte hau eskaintzeagatik. Eskerrik asko. Berriro ere argi ikusi dut, arnasgunearen mugak gainditzen direnean, euskara erabiltzeko aukerak ere urritzen direla. Oraingoan, alor sozioekonomikoan ere. Baimenak, proiektuak, guzti hauek euskaraz egin ahala izateko, arazoak aurkitzen dituzte herritarrek. Bestalde bitxia da, Mikel entzunez, turista desberdinen portaera. Gaztelera eta euskerarik ezagutzen ez dutenek, komunikazioa lehenesten dute. Katalanak, arazo berdina daukaten neurrian, ulerkorra agertzen dira. Eta espainolak dira, arrazoi politikoak direla medio kexatzen direnak. Horrek zer pentsatu ematen du, Maitanek ere esaten zuen, hizkuntza gatazkak
botere gatazkak dira. Eta horren isla da. Ezagutu nahiko nuke, arnasguneetan egiten den hizkuntza politika zein den. Eta horretarako, Etxarriaren atzeko alkateari deituko diot. Eneka Maiz. Ea, Eneka? Men. Etxarrik ezagutza 73,73%koa dauka. Eta zueneka bertako alkate zara. Bai. Zertan baldintzatzen du horrek zure egunerokoa, zure lana? Ba, ia esan, dezente baldintzatzen du. Bai, lako udal bateko nolabait ardura izateak, batetik dakar ardura, esan dakoa. Kontziente gara, herri euskalduna garela, herri arnasgune bat garela, Nafarroan ez, erreferentzialtasun hori badugula eta ardura hori. Hau da, arnasgune izatearen nolabait proiekzioa, eta zaintza eta garapena. Hori alde batetik ez. Eta zaintza horretarako, herri bezala, Etxarrik hizkuntza politikan ze ezaugarri betetzen ditu edo ze ezaugarri ditu? Bai, bueno, zu kontuan hartu, ueman gaudela, udalerri Euskaldunen mankomunitatean, eta horrek esan nahi du, zaintza intensibo hori egiteko ardura hartu dugula eta erabaki kontzientea. Beraz, horrek dakar, egunerokotasunean hizkuntz politika aktibo bat izatea, euskara zentrala izan dadin, euskarak lehentasuna izan dezan, errespetatuz jakina herritarren banakako hizkuntza eskubideak, eta horrek eragin badauka udalaren barruko funtzionamentuan, egunerokotasunean, eta baita ere kalerako funtzionamentuan, eta eragileekin eta herritarrekin dugun hizkuntz politikan bete-betean jakina. Eta kalera begira dudari gabe zenbait hizkuntz politika eta aktibatu beharra, eta euskara lehen planora ekartzea eta euskara bermatzea eta espazio euskaldun horiek sortzeak dakar, kontuan hartu eta esan dugu 73% bai euskalduna, baina 20% ez, eta errealitate hori kalean da, ez? Orduan nolabait euskaldun ez diren horiekiko orekak eta bermeak eta ezin egonak edo... Eneka, komentatzen zen igun hizkuntza politika. Hizkuntza politikak dituen zutaben arabera. Arauetan, Etxarri Aranaz. Bai. Bueno, hor badaukagu oztopo bat. Bai, Etxarrin bada oztopo hori. Bai, jakina. Guk Etxarriko udalak ez daka euskara sustatzeko edo euskaren erabilerarako ordenantzarik. Eta hori? Indarrean ordenantzarik. Guk egin nahi dugun hizkuntz politikak gainditzen duelako gaur egungo marko legala batzuetan edo mugan dago, eta euskaren legearen barnean eta txapel horretan ez du kuadratzen, orduan ordenantza bat arautzeak eta bilkurati pasatzeak eta horrek behar duen prozesu administratiboa gauzatzeak arazoak ekartzen dizkigu, ezinak, eta beraz ez daukagu ordenantzarik. Ez daukagu ordenantzarik, zenbait daukagu hizkuntz plangintza bat. Eta zein da plangintza hori? Gure plangintza esate baterako, ezagutzari dagokionez, gure udal langile guztiak, denak dira euskaldunak, euskara exigentzia hori badago, bai kanpo erabilerarako, herritarrekiko erabilerarako, bai barne erabilerarako, lan hizkuntza euskara dugulako. Zuen arteko guztia hori da. Gariko brigada, garbitzailea, denak, barne hizkuntza hori delako. Eta sustatzen dugu herritarren ezagutza jakina. Helduen euskalduntzea handitzeko diru laguntzak, kanpainak, eta bar, ez? Hori ere lantzen da, gure hizkuntz politika esparru guztietan dago, ez? Esate baterako aisialdia, hezkuntza, dala diru laguntzak emateko, hizkuntzaren erabilera sustatzen dituen erakundei euskaren erabilera sustatzea eskatzen zaie diru laguntzak ematerakoan edo, holako kondizionanteak eta badira gauza guztietan. Eta alor guztietan ematen da gutxineko ezagutza maila hori? Aldeak badira. Bai. Nabarmenena
sozioekonomikoa da, Euskararen ez dakit ezagutza, agian ez dago ikerketa bat eginda ez, baina bai erabilera eskasagoa da lan munduan, bestelako arloetan baino. Eskasena ziurrenik izanen da lan mundua, eta hortik igual merkataritza. Gainontzeko arlo guztiak, dala hezkuntza, dala zerbitzuak, dala aisialdia, horietan Euskararen erabilera eta ezagutza altuagoa da, dudarik gabe. Eneka, esan beharra dugu osoko bilkura gelan gaudela, udaleko osoko bilkura gelan. Eta mai honetan, erabakiko dira 1000 gauza. Bai, hemen egiten ditugu osoko bilkurak, beraz, mai hau da erabakigune nagusia, herri honetan, etxe honetan. Badu zama, Badu zama, bai. Zama fisikoa ere bai, aritzezkoa da eta sendo-sendoa da. Eta hizkuntza politikari dagokionez? Ari gara... Mai hau da lekuko. Hemen alkateak euskara hutsez egiten du. Euskara hutsean. Bai. Eta alkatean on jartzen da? Nire gustatuko litzaidake. Eta niri jarri naiteke ere mai honetan? Bai. Bai, jakina. Jakina mai hau zabala da. Bai. Jende asko sartzen da, Jende asko sartzen da eta sartzen zara. Hemen jarri naiteke? Bai, jakina. Honek ematen du, bai? Dotorea, ezta? Bai? Arnasguneak babesteko modurik egokiena litzateke, nik uste, arnasgune horiek zabaltzen joatea, ez? Jakina. Nola egin genezake hori? Oso konstiente gara, arnasguneok herri proiektu orokor baten barnean kokatzen garela, Euskararen eta hizkuntzaren normalizazio bidean, gakoak garela, eta etorkizuna izango da, arnasguneak garen hauek zabaldu, edatu, etorkizun batean, Nafarroa eta Euskal Herri euskalduna osoa izateko. Baina hori ez dagokio bakarrik arnasgune horri, kasu honetan etxarriri ezin diogu egotzi, Euskararen geroa, arnasguneei. Kanpotik ze beharko luke? Bai, argi dago gu gure hizkuntz politika ditugu eta gure lan ildoak, nolabait txikian ari gara. Eta oztopo nabariak ditugu, zergatik. Hizkuntz politika orokor integral baten txapelpean aritu beharko genukelako. Hizkuntz lege berri bat beharko genukelako, gaur egun daukagun Euskara legeak 86koa murritza da, eta arnasguneon lanak bere toki hartzeko beharko genuke hizkuntz politika berri bat, Nafarroko gobernutik, legedi berri bat, non Nafar guztiok hizkuntza eskubide berak izan behar ditugun. Zu kontuan hartu, gu bai arnasgune batean bizi gara, baina gu ez gara nolabait eremu itxi eta gotorleku batean bizi, gu kanpora joaten gara lanera, gu kanpoan ikasten dugu, guk hemendik kanpo egiten ditugu hainbat gauza, eta behar da hizkuntz politika orokor bat gune hauek babesteko eta zabaltzeko dutarik gabe, eta argi eta garbi hori da eskatu beharrekoa eta landu beharrekoa. Hemendik gure eskaera. Hemendik gure eskaera dagokionari, horixe. Eskerrik asko, Eneka. Zuei. Tartetxo bat eskaintzagatik. Mila esker. Ze interesgarria Enekarekin izan dudan solasaldia. Garbi ikusten da hizkuntza politikarekin arduratua daudela. Karo, hizkuntza politika orokor bat ez egoteak, eragozten die beraiek nahi duten hizkuntza politika egitea. Ez dira libreak. Eta bestetik, herritarrak ere, hizkuntza politika orokor hori ez dagoenez, arnasgunetik ateratzen direnean, aukera galtzen dituzte. Bira, Enekak Uema aipatu du. Uemako partaide omen dira. Eta sarean aritu naiz begiratzen, ea zer den Uema, eta Miren Etxenikerekin egin dut hitzordua. Banoa. Baztango udala, eta bertan gelditu gara Uemako teknikari batekin, Miren Etxenikerekin, ja iristear izanen da. Beraz, Kaixo! Bara? Kaixo, Miren! Kaixo! Ongi? Zaguzate? Uemako teknikaria, baina Uema zer da, udalerri euskaldunen mankomunitatea? Bai. Zer da? Da Euskal Herriko udalerri euskaldunenen sarea esango. Euskaldunenen sarea. Bai. Eta udalerri euskaldun horiek dakate helburu konkretu bat eta amankomuna.
dala Euskal Herri euskaldun bat osatzea, bai? Oso ongi, niri interesatzen zaitu guzti hori. Aldenduko gara eta pixka bat kontatuko diguzu Uemako berri emanen diguzu? Bale, ados. Miren, galdera bat. Ueman dagoen udalerri batek daukan hizkuntza politika, zertan ezberdintzen da gainontzekoetaz? Gainontzekoak bere kasa dabiltza. Beren, igual eskualdeka ere badute mankomunazgo bat. Bai, hemen ez, hemen baita. Nafarroan ere bai. Eta eaen berdin. Baina gu gaude bateginik, osea, gaude mankomunitate batean. Eta estrategia bera aplikatzen dugu egokituta lekuan. Eta ze ezaugarri ditu? Lekuan ezaugarri ezberdinak izan lituzke? Bai, beharrak desberdinak izan lehizke herri batetik bestera ere, egoera soziolinguistikoa batetik bestera ere aldatzen da pixka bat, eta horren arabera guk ditugun datu horiek kontuan hartzaitugu gure estrategia aplikatzeko. Behin datuak eukita, balorazio bat egin eta estrategia zehatza. Eta Euskararen arnasguneek dituzten arrisku nagusienak gaur egun zeintzu izan lirateke? Aldaketa masiboak, aldaketa handiak. Adibidez? Azken finean, Euskal Herrian hizkuntza hegemonikoa ez da euskara. Orduan, edozein aldaketek naiz txikia izan gehiago eragiten dio euskarari. Orduan, horregatik, gehien bat aldaketa handiak, hirigintzak izan dugu. Hori esan banizun, hirigintza izanen da... Handiak sortu ditu herri askotan. Enpresa handi bat sartzen bada, edo... Era handian egin dianean, eta hoi batez ere. Gure datuen arabera batez ere horrek ere egin. Eta Uemak baditu baliabideak guzti horiei aurre egiteko? Bere udalerri horiekin babesean jarraitzeko eta... Baliabideak, guk baliabideak justua ditugu eta eskaxak zenbaitetan. Eta, babesa guk eskatzen dugu lege babesa batez ere. Traba handinak ere lege aldetik izaten ditugu eta hoxe. Uema sortu zenean eta Ueman dauden udalerriek badute 100% ezagutza tasa horren portzentaia. Eta ze gertatzen da hortik bera daudenekin? Demagun 50-60-eko tarte hori horrek zer egin beharko luke? Politikak egokitu 70 realiatzeko eta gero Ueman sartu ahal izateko. Baina lehenik 70-etik gorako euskaldun biztanlea dauden udaleak ez daude denak Ueman. Lehenengo goiek sartu beharko lukete Ueman indarra haunditzeko, Uemaren indarra haunditzeko, eta gainera eragiteko ez hain euskaldunak diren udaletan. Ze, demagun, onduan balmakazu ez da hain euskalduna, baina hor, 60 artean, eta eskualde osoa Ueman baldin badago, horreken nahiko du sartu. Eta ingo du, eta eragingo diogu gure politikekin beraien. Azkenean eredu bihurtuko litzateke Ueman dauden udalerri guzti hori, eredu? Beste, sartzeko puntuan dagoen beste horrentzako, ez? Hoi da. Eragiten dugu nahi gabe ere, bai. Orduan, lehenengo egin behar dute, sartu alde dezaketenak sartu. 70-etik gora duen sartu gabeko horiek, bertara sartu. Miren, zurekin hitzorduan eukala eta egon nintzen pixka bat, sare sozialetan, interneten pixka bat begiratzen, salseatzen, eta Uema, zer den, zelburu eta begira ze topatu nuen berri hauek. Ueman beti izan ditugu oztopoak. Sortu zanetik ere, gure estatutuak, estatuko abokatuak zehatu zituen, deuseztu zituen, berriro sortu genituen estatuto berri batzuk, 83an izan zen, eta etengabe ondia, batez ere lege aldetikako
oztopo edo traba horiek, ezta? Baina hori, uemak izan dituen oztopoak sortze gara hortan diozu. Eta suposatzen dut, sortu eta gero xio, etorri zan. Eta ibilbide guzti honetan ere izanen zen ituztela, izanen duzu zer konta eta adibidek eta... Beti ondia, bai. Adibidez, Baztango udalan aurreko gobernuak deuseztuzun erabilera plana. Bai, zuek egindako plangintza guzti hori? Bai, lege aldetik elebitasuna derrigorrezkoa delako. Eta gaude udalerri euskaldun batean, eta guk lege babesa hori beharrezko ikusten dugu. Jaro, ez bestela ezin da bermatu. Bai. Aktekin ere, EAen eta, aktekin eta enpresaen kontratazio irizpidekin eta horrela, Urkijo jaunak makina bat legite sartu zituen, aktena gure alde atera da, eta gainea EAen teorian behintzat lortu dugu udal legeak arnasguneak babestea. Beharko genuke, olako lege babes bat, teorian behintzat guain daukaguna EAen behar dugu hemen berdin. Ze azkenian udalerri euskalduna hangua o hemengua, udalerri euskalduna. Euskal Herrian, bai. Nuken dizu denbora pixka bat. Asko ez, Ez. Talde batetik. Batzeak, estrategiak adosteak, helburuak konpartitzeak, garrantzi handia dute euskararen normalizazioak aurrera egingo badu. Uemak egiten duen lana oso aintzat hartzekoa da. Eta ez bakarrik arnasguneak babesteko eta datzeko lanean diharduelako. Ez. Oraindik ezagutza tasa altu horietara iritsi ez diren udalerrientzat eredu direlako. Uemako udalerriek orain jorratzen duten bide hori, gero beste udalerri horiek jorratu beharko dute tasa horietara iristen direnean. Esperientzia hauek oso balekoak izanen dira prozesuak azkartzeko eta eraginkortzeko. Aintzindariak dira Uemako udalerriak, bai hoixe. Dena den baditut bi kezka. Batetik, ez dut ulertzen zergatik ez dauden 170 eta 100 bitarteko ezagutza tasa duten udalerri guztiak Ueman sarturik. Ez dut ulertzen. Eta bestetik, ez dut ulertzen ere zergatik ez diren ez dagoen beste mankomunitateren bat 150-160 batuko lituzkenak. Edo 125-150. Izan ere, politika eta estrategia bateratuek erraztuko lukete arnasguneen edapena eta udalerri gehiago sartuko lirateke normalizazioaren dinamika honetan. Borondate falta dela iruditzen zaite. Eta enabil herritarren borondate faltaz. Sakanan egonik, bertako euskara teknikaria bisitatuko dut. Ea zerbait argitzen didan guzti honetaz. Bira, Sakanako mankomunitatea. Egunon? Egunon. Oi, Castillo, euskara teknikariarekin egon nahiko nuke. Pues nire ez Sakanako euskara teknikaria. Beira, primeran orduan, zurekin arituko naiz. Ari gara pixka bat, Sakanako, arnasguneak eta aztertzen, eta badira hor, errealitate batzuk, eta Sakanako euskara zerbitzuak ere errealitate horietan egiten duena, edo pixka bat aztertu nahiko genuke. Pues Sakanan baditugu, Sakanako mankomunitateak hartzen ditu 15 udalerri, era guztitakoa daude, erdaldunagoak, euskaldunagoak, eta momentu honetan Ueman, udalerri euskaldunen mankomunitatean, 2 udal daude Sakanakoak, Arbizu eta Txarri-Aranaz. Pixka bat gehiago aztertzerik, guzti honen inguruan? Zatoz nire bulegora, eta azalduko dizut pixka bat zelan egiten dugun. Eskerrik asko. Zuk esan? Aurrera. Hau da, nire bulegoa jarri nire ondoan. Paperez beteta, beti. Bueno, bulego hon bat izateko paperak behar dira, ez da? Bueno. Lehentasuna nahi ditut jakin, euskara zerbitzuak dituen lehentasunak. Bueno, lehentasunak azkenean gure helburu nagusia da Sakanako herritarrek euskaraz bizi ahal izatea. Eta hori esparru ezberdinetan izan administrazioa, hezkuntza, aisialdia, saiatzen gara esparru guztiak ukitzen. Zuk esan didazu lehentasuna euskaraz bizi ahal izatea, baina non daude zailtasun handienak hori gerta dadin?
Eta zer egiten du mankomunitateak hori arintzeko? Bueno, zailtasun nagusia nik uste gaur egun legedia dela. Ez daukagula noait esateko aldeko legedia bat. Horrek hainbat muga jartzen dizkigu administrazioan. Handi batean. Hori batetik. Gero bestetik baliabideena. Sakanako udalek hartu dute hainbat urtetan bere gain Sakanako hizkuntza politika edo horren garapena. Urtetan Nafarroako gobernuko ekarpenik ez da izan. Alde horretatik Sakanako udalek apustu handia egin dute. Eta arnasgunei buruz ari garela, arnasgune batek non ditu arriskurik handienak? Sakana beti izan da pasako eskualde bat, eta ez da beste herrietan bezala, ez dira herri horiek urdiein bat adibidez herri isolatu bat izan, ez dela kanpoko jenderik izan. Altsasu eta Urdien adibidez ondoan daude, eta ezkontza misto asko daude, Altsasu erdaldun asko Urdiainera joan direnak. Sakanan tradizioz izan da herrien arteko mugimendu hori, eta gainera dakizuenez egiten du Gipuzkoa Araba muga hori eta Iruñerako pasabidea da. Etxe berriak ere egin dira. Garai batean etxe bizitza oso garesti zegoenean, Sakanan bizitzea merkeagoa zen. Poliki. Poliki, hori da lehentasunekin hasi zara eta hori da funtsezkoa. Euskaraz bizia izateko zurtzenion bezala. Claro. Eskerrik asko, Castillo, zure tartetxo hau eta zure azalpen guzti hauek emateagatik. Zuei etortzeagatik. Mila esker, izanen dugu elkarren berri. Interneten murgilduta arnasgunen inguruan gehiago jakiteko, L dokumentuarekin egin du topo. Eragin linguistikoaren ebaluazioa da L akronimoaren atzean izkutatzen dena. Hizkuntza aldetik, gune auskorrak izan daitezke arnasguneak, oreka galdu ezkero. Adibidez, etxe bizitza proiektu handiak edo jarduera sozioekonomiko handiak ezarri ezkero. Kontrolik gabeko jende etorrera masibo horiek ezagutza tasari eragin dizaiokete. Eta arnasgune izateari utzi diezaioke udalerri batek. Bertako jendearengan eragina izateaz gain, euskararen normalizazioan ere eragiten du, begibistakoa da. Maitanek komentatu zuen Aroztegiaren kasua. Eta nik uste bertan gehiago sakontzea, gai horretan gehiago sakontzea merezi duela. Baztango alkatea Joseba Otondo da. Eta bere iritzia jakin nahiko nuke. Opa, Joseba. Egunon. Kaixo. Zer moduz? Zure bilanen bilen. Ederki. Zure iritzia jakin nahian tartetxo bat nerekin egoteko? Arras ongi, nola ez bada. Aitzindera pasa. Bale. Tira. Bor, jarri nahi baduzu? Ibili izan gara jende ezberdinarekin eta arnasguneak zer diren, euskararen normalizazio prozesuan arnasguneen zer egina zein den, eta baita arriskuak ere non dauden galdezka, ez? Ikusi dugu arnasguneen oreka euskorra izan daitekela, batez ere jende etorrera masibo baten ondorioz edo oreka hori desegin daitekelako, eta jakin nahi dugu baztan bezalako eskualde batek ze bide daukan bere burua babesteko horrelako egoera batean? Bere bide nagusia eta bere bitarteko nagusia nik uste herritarrak diren. Herritarrek beren mintzoari buruz, beren nortasunari buruz duten konpromisoa eta konpromiso horrekin zer egiteko prest diren. Euskararen normalizazio prozesu hontan, baztanen bederen, herritarrek izan dira aitzindari, eta aldika udal eskutik hartu behar izan dute, tiraka eramateko, bertzetan bide lagun izan dute, eta modu hortan harremandu izan dira. Baina zalantzarik ez da, herritarrak direla lehendabiziko babes lerro. Gero bada beste kontu bat, eta nahiko berria dena L dokumentua eta aurkitu izan dugu. Zer da L?
eragin linguistikoaren ebaluazioa, zer da? Bai, ebaluazioa da, gauden egunean eta jendartea itzinatuetan, hainbat jarduerek, jendarte hortan, herri horretan, izanen duten eragina neurtzeko txostenak dira, txosten teknikoak dira, gero txosten horiekin arduradun politikoen erabaki hartzeak erresteko. Ikusten delaik, jarduera jakin batek, eman dezagun, ingurugiro arlotik jasangaitza den inpakto eragin bat eraginen duela, administrazio publikoek tresna bat dute, objektibatua, errateko hau egizkoa da, ez dugu onartzen al. Edo izaten alda, unek halako ondorioak izanen ditu gure ingurunean. Neurri aringarri batzuk hartuz geroz, behar bada onartzen alda. Tira, horrelako tresnak dira, ingurugiro eragin txostenei buruz haunitz haitu dugu, ondarreko urtoketan haunitz garratu baitira, hizkuntzari buruz ere horrelako tresnak beharrezkoak dira, batez ere gutxituak diren hizkuntzei buruz, gure kasuan den bezala. Hizkuntzen gutxitzea ez baita prozesu natural bat, hainbertze politikek denboran izan duten eraginaren emaitza baizik. Beraz, eraginkorra izan eritzateke? Bai. Aipatu duzu aroztegian L aplikatu dela? Bai, holaxen da, L aplikatu dugu, ondorioak laburki emanik eta lautara. Eman ditzakezu laburki L txostenaren ondorio horiek zeintzu diren? Hor aipatzen du batetik, bizikalitatean eragin larria, gehien bat proiektuak ekarriko lukeen etxe bizitzaren garestitzari egoztekoa. Bertzetik, komunitatearen gizarte eta kultura bizitzan eragin larria. Biztanle berriak, naiz bisitari egonkorrak, gehienak erraldunak izanen direlakoz, eta horrek biztan da, udalerriko gizarte jendarte harremanetan ondorio agerikoa izanen duela. Hemengo kultura eskaintza gehienik eskuarraz egiten da, jendeak modu hortan harremantzen dira, elkarteetan, tira, guzi hortan. Biztanleen ezaugarri soziolinguistikoetan eragin kritikoa, jende alofonoaren, hau da, kanpotiar jendeen etorrerak bertako biztanleriaren hizkuntza tipologian eragin zuzena izanen baitu. Beraz, eragin zuzen eta gordina. Eskerrik asko, Joseba. Ez da zerren. Denbora kendu dizute, Ez, denbora gozatzeko da, emateko da. Oso ongi. Ara, iritsi gara gure ibilbidearen bukaerara. Orain, argiago daukat zer diren arnasguneak, euskararen normalizazioan zein den beren zeregina eta non dauden arriskuak. Ondorio gisa zera esanen nuke. Oso garrantzitsua iruditzen zaidala uema indartzea. Batasunak indarra ematen digulako, eta estrategiak eraikitzeko eta garatzeko erreztasuna dugulako. Ea oraindik animatu ez diren udalerri horiek animatzen diren, Eta bestalde, ezagutza tasa baxuagoena dituztenek ere ea bat egiten duten, hori lagungarria litzateke. Bakoitzak bere errealitatetik pausoak ematea ezinbestekoa da euskararen normalizazioaren bidean. Bestalde, eragin linguistikoaren ebaluazioa sistematikoki aplikatzea ezinbestekoa iruditzen zait. Horrela, ahalik eta gutxien eraginen lioke gure errealitate linguistikoari. Eta azkenik, hizkuntza politika orokor eragingarriaren beharra agerikoa da. Baskuentzaren legeak eragotzi egiten du normalizazioaren bidea. Eta horretaz aparte, plangintzak, administrazioa euskalduntzeko plangintzak sortu eta implementatu behar dira. Horretarako baliabideak eskainiz. Eta berez, normalizazioak dakartzan neke horiek gainditu ahal izateko, komunikazio plan eragingarri bat garatu beharko litzateke. Ados zaudeten nirekin?